cago en Dios.
hostia. Eu! Bueno, Zaldeon. Zer deu? Esapilua o? Bai, gazti ekarri deuta. Ez da, familikoa? Ez, uste etortzen hasia eta Bai, ikera gari joatzeu, Bai, Ikusi, pixkat. Nungua? Narbarte, Donostiaren onduan. 9 urte. Hau, zer baita. Bai. Eta bain txesto txiki aterratu nion ez tokarri gaurpena. Hori plastiko zuekin zailagoa. Anaia ere ibili izan galda. Bai. Bai, Ezka bai izan da. Afizionautan dala? Bai, ni entra horren egola ibili izan urte beteo. Gorputza bai, baina